Altzai herrira etorri gera urtengoan. Aurtengoa 15. Txapelketa dugu, Euskal Herriko 15. Txapelketa. Nazio izaeroi indartu nahian, zatiketa gainditu nahian, etorri gera Xiberoko herri txiki hontara, 140 biztanleko herri txiki hontara. Ongi etorri izan gara, eskerrak ematekotan gaude hemengo antolakuntzari. Herri txiki honetan ez delako zerresa olako txapelketa bat aurrera ematea eta olako egun handi bat aurrera ematea. Eskerrak eman ere miretzkigu Euskal Herriko jokalari guztiei, batzuek lau orduko ibilbidea behar izan dutelako zerrepidez. Gaur hemen bildu gara 256 jokalari, helduak, gazteak, emakumezkoak. Esan ere gaur egun berezi badugula, korrikaren, euskararen aldeko maratoi handi herritar horren bukaeratan gaudela ere, bihar Baionan bukatuko dela, eta guk ere gaur egin dugula korrika. Hemen bildu diran 256 muslarik eta antolakuntzako kide guztiok ere euskararen alde egin dugu gaur korrika, baina musean egin dugu, eserita eta musean, baina noski betire gure herriaren eta gure hizkuntzaren alde, euskararen alde pauso bat eman dugu. Nazio identitatea indartzeko ahalegin hortan, esan duguna 7 herrialdetan antolatzen dugu. Hurrengo urtean Araban tokatuko da. Mus Federazioa antolatzen dugunok, lanean aritzen gara, dana borondrosak gara. Baditugu handik Euskal Herrian zehar hainbat herri iritsi ez garenak, arrazoi ezberdinengatik, baina iritsi nahiko genukenak. Horregatik, Euskal Herriko borondros guztiei, muslari guztiei eta auzolanean eraiki dezagun Euskal Herria euskeraz eta musean eginez.